zuzenek 2010an sortu nuen, orain dela 16 bat urte. Beti gustokoa izan dut diseinu grafiko eta inprenta lanak, eta hortan egin nituen ikasketak. Hasiera baten, enpresa baten egin nuen lan, eta nire ideia garrantzitsuena marka bat sortzea, enpresa bat sortzea, eta pixkat nire kontzeptura eramatea izan da beti. Gero Jonerekin elkartu nintzen, Jone marketing arloko ikasketak ditu, eta bi gaiak nahastuta, honea aiatu gea. Zer zerbitzu eskaintzen dituzue? Zuzenen eskaintzen ditugun zerbitzuak, orokorra, diseinu grafiko, maketazio, eta gero publizitate munduko gauz pilo bat sartzen dira. Maketazio eta diseinu grafikoan, enpresa bat sortu nahi duen logotikan, bere tarjetak, bere katalogoak, gero maketazio aldetikan, igual enpresentzako katalogoak, revistak, publizitate flyerrak ere bai, gauz pilo bat dare mundu hortan. Eta gero, publizitateko sektorean, kamisetak, merchandising, ekitaldietarako arropa, gauza asko sartzen dira. Gure ideia beti izaten da dendan muestrak eukitzea, jendek ikusteko. Nolako ekitaldietan ibiltzen zarete? Ekitaldi pilo batetan egiten ditugu lan. Batez ere kirolerkoak, baina oraintxe bertan jundan astean musikaldiko ekitaldian egin dugu kolaborazioa Doinua Musika Eskolarekin. Urretxun urtero kirolzalek antolatzen duen Goñi memoriala, txapelketa herrikoia eta orain egiten ari diren olinpiadak beti saiatzen gea aktiboki egotea, beraiei laguntzea, guk dauzkagun ideiak ere bai osatzea, jai munduarekin ere bai, gauz pilo bat egiten dira. Jende asko batzutan pentsatzen du festetako kamisetak egiten ditugola bakarrik, olako gauzak, baina aukera zabala dago, oso zabala. Zer duzu gustokoen zure lanean? Gehien gustatzen zaigun gauza da, egunero ez dela lan berdina. Nik beti pentsau dut, nire bizitza gauz berdina egitea, ez zitzaialako ezer bat ere gustatuko. Eta hemen, hasi dezakezu gaur katalogo bat diseinatzen, eta agian bihar enpresa baterako arropa laborala egiten. Hau da, egunero gauz ezberdinak egiten digutugula. Ez gea espertzen bat ezer gainea. Zein da gehien eskatzen dizueten produktua? Gehien egiten dugun produktua egia esan arropa da. Bai enpresentzako arropa laborala, bai ekitaldietarako arropa, edo ekitaldietarekin zerikusia dauken gauzak. Zapiak, lanjarrak, kamisetak, gauz pilo bat. Eta originalena? Original azkeneko urtetan impresora 3D bat erosi genuen, eta original bezala, mundu hontan gauza oso estandarizatuak daude, hau da. Olako enpresak guztiak produktu berdinekin lan egiten dugu, baina guk orain dela urte terdi bat 3D makina bat erosi genuen, eta hortan gabiltz. Ez dugu produktu indartsu bat bezala saltzen, baina egin daizke oraintxe bertan, kasu honetan, musikaldirako trofeo batzuk egin ditugu. 3Dn inprimatuta daude, gero bere lana duke, beteta dago pasta batekin, peana baten ipinita, eta gero gainetikan margotuta. Hau da gure igual produktu ezberdinagoa besteekin konparatuta. Anekdotaren bat kontatuko diguzu? Orain dela urte batzuk, ekitaldi baterako, ekitaldi nahiko handia gainea izan zen, zapik egin genitugun. Kasua da, beraiek zapia saldu egin zutela. Eta, bueltatzea, beraiek ordaintzea etorri zienen, etorri ziren 1000 zapikin, baino txamponetan. Baino txamponetan, 20 centimoko txamponetan, 50 centimoko txamponetan, euro bateko txamponetan, eta
izan zen un kaos de la leche, zatik behaiek ez zauketen kontatuta, guri hola dirua hemen mostradoren gainen utzi ziguten, eta esan ziguten, bueno, zer falta bada, esaigu zuen. Eta bueno, hori izan laike anekdota, bestela anekdota pila bat egoten dira baino, izan laike. Bezero gehienak gazteak ala helduak dira. Nik esango nuke opari pertsonalizatuak gazteak erosten dituztela, jende gaztea. Pixkat arraroa da, zeatik jende gaztea online mundura jutea oso erresa da, baina egia esan gaztea asko etortzen da. Azken orduko urtebete bateako, edo olako gauzetarako, baino heldua pixkat juten zaio nola bidali argazkiak, nola egin dezakeen, baina batez ere jende gaztea. Miriam Zaldua podologoaren galdera. Zeri ematen diotela balioa uste duzu gure bezeroek? Nik uste jendeak gehien baloratzen duen gauza da arreta. Hau da, gorputz ez egotea, ez telefonotikan, ez chatbot bat izatea, ez operadora bat izatea, eta gertuko tratua, konfiantza, eta nik uste dut jendea mundu honetan ere bai hori nahi duela. Eta azkenik, zen galdera egingo zenioke ilintiko hurrengo dendariari? Nire galdera izango litzateke, nun ikusten duzu zure burua hemendik 5-10 urtetara.